Ongi etorri, gamer ontsira! Gamerauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri Gamerauntziaren seigarren denboraldiko 21. atalera, danera 157. atala, astero badakizue Gamerauntziaren Twitch kanalian astelenetan mostretutatik aurrera, eta gero ja naiz irratian FM-tik astearte gauetan 12 eta nola bai ukiko dozue entzuteko ikusteko aukera, bai e-books, PeerTube eta bestelako plataformetan. Gamerauntzia, badakizue, Euskal Bideojoko zaleon komunitatea gara, eta gamerauntzia.eus webgunean aurkituko dozue elkartari buruzko informazio guztia, baita Telegrameko taldeari buruzko informazioa, euskaratutako jokuak eta hori guztia. Ni Damian Madena baitia naiz, eta nirekin dare Aritzo Odriozola eta Landen Unzueta, upa. Aupa, barriro, bai. Eta, bueno, otsailean sartuta, ez? Ja, otsaieko gauza mordoa etorriko die, eta honi errepasotxo bat egiteko aukera izango dugu, bestiak beste. Bai, urtarrilean jolas asko, jolas batzuk egon zian, eta anuntzioak egon zian ikuste gutxi, igual Xboxen eventu horik enduta, aipatu guen aurreko azken irratzioa uste zala. Baina bai, bestela, ez da gauza askorik egon, eta nik uste otzailean ja pixkat burua ateratzen nahi direla, urtean, bat aurreko urtean zai ongean zenbait estrenorena. Gero aipatuko ditugu, baina nik uste bat bentsat jolas bastante handia dagoela. Bai, ez dakit segaltzik izaten zehazki, baina gabonetako kanpaineri amaiera moten jakolako segurunik, baina otzaile, esan naiz eta igual ez tekugun inoz buruen, bideojokuntzat oso hilabete potenti izaten da, eta estrenaldi nahiko handitzuk egoten dira, orduen oingoa beolakoa da, egize da igual japoniarrak ez, apurrete aurri hartzen duzkuela zentsu horretan, eta dauren joku ikusko duzula gehizen bat, baina danetari dugu. Gero baita ere martxoa bertan izan da igual urte fiskalaren arabera nahi izate dute lehenagotik, urte fiskala amaitu aurretik lehenagotik atera beste batzuk urren urterako utzi. Hori da. Kontuak kuadratzeko, baina bueno. Bai, bat ezbe akziodunen aurren ondo garatzeko, ez da? Bitxo, justo bukatu aurretik, hau joko handia hau argitaratu dugu, da aurreikuspenako nahi dire, bai, azkenien ondo garatzeko, da listo, bai. Hori da, nahi baldin badozue, albiste hauekin hasi aurretik, zerbait daukazue komentatzeko, agian? Ni aldetik, atxo komenten notxuna apurtxu, ekarriko eko notxuen. Egunetan ibiinaz Dragoibolan MOBA bideojokure, Gekizin Eskuadra deitzen da. Doako titulu txubet, deko gune PC-en eta gailo mugikorretan, Androiderako eta iOS-erako dekogu. Eta justo pasan aztein komentan gendune, Dragoibolan 40. urte burren oneri begire, onen ari de hartu hot. Aspaldi jokatzeko aukina esan probetako bentzet, baina lehenengo partidatan, danak jokalari danak deskonetan ziren, espan ondo funtzionetan, horra astute itxine ban. Eta oin justo, 40. urte burren honegaitzik, 3. denboraldizeri asirea mondotxea. Eta proben gau eta portxu bet, eta laskenien, LOL-en eta Dota bi nalako kopia klon nahiko simple bat, esango dugu. Oso simple, ez teko inungo sakontasunik, kendute pertsonaizen abilezi normalak, baina ez dizela bez, ez da bolako zorakeri handirik bez. Eta petxetanan nahiko eskaz izango zela, baina aldatetik harritxu uste, eta bestetik oso repikakorra da, eta badakitzez, ez dela ordu asko sartuko. Baina, naiz eta gatza elementu deko zen, eta grafiko kitaztan munduko beste zer, bentseta apurret entretenigarze bai irutxeate, noan espero inundik inola bez, baina sartu txatez, 2-4 ordu, bai. Orduen, noizeko gaizen hazen, baina momentuz hor da, probura da desue, nahiko entretenigarze. Pertsonaien aldetik, baritate ondizia dago, asko die, o berezitasuneko dago? Momentuz, ez da horren beste bez, baina 3. denboratizaz bai gaitxu da bez beste 3-4, esagoneke guztire, zengo dira, 20 bat pertsonaia aukeratzeko. Eta, dauz betikoak ez, Son Goku, Vegeta, Trunks, Gohan, Satan txiki daune danak, zelan ez bertan dauz.
Baina gero badeki ez bebai, joan diren ikusteot, beste pertsonaia txikizago batzuen bile, ez? Anistasun hori emoteko, Daberra ekogu, edo Dragon Balla Superreko hainbat beste pertsonaia berezitxu hau. Eta, azkenien 3 rol nagusi dauz, dekogu zuz DPS, ez? Edo erasora jotzen dabenak, tankiek, eta aparte teknikoak, edo lako zer deitxe dutxia, getizela gehizen bat, bufoak, ez? Eta lagunei laguntzeko, beste taldekoari euren estatistiketan eragitzeko, edo igual geldi arazteko talako gusak etxeko. Horret dizela azken finien. Eta hori, lorearekin bat doia? Zein dan zein? Ez nek esango, adibidez, Gohan da, Gohan gaztie, txikize, teknikoatako bat. Eta, bueno, igual izen lehike, hortik jo aldabela, azken fine bera biltzezen apuru besten bestiri eta alakoak etxen ez. Baina, bueno, batzuk zentzudeki beste, batzuk ez horren beste, baina kasu batzutan nahiko interesgarrizekin da ez batez tekniko honekaz. Gero tankik adibidez, bastakitz, Vegeta deko, azul esan, Vegetak erasora jokoan, ez? Ez tanki izen, baina, bueno. Eta hori honi dire interesgarrizena batez bestiri laguntzeko eta igual gauza berezitsunak eitzeko, baina gitxin aukeratzen dizena bai, deko zu ez, itxaron gela txikitzu bet hartzen duzun rolan araberakoa, eta tekniko honek normalien gitxien hartzen dizena ditzilez, haurekaz azkarra jokatzeko aukera hori deko zu. Eta gero bari zego betzen zoaz, betzen. Maia zigoten zoaz, ez dago ekuntzarik, baina horrekaz maiak egonda, azken finien beste personaia batzut desblokietako aukeri moto dutxue, bertako, joku barruko monetiegaz eta. Eta, bueno, azkenien, badekoz gatza elementu horrek, eta gero, animazinak erosteko, listak adaipeneko animazinak eta lako tontak erizek ordaindu bier da, baina usteot, beste goza denak lortzeko, kendute pertsonaiari barrizenak, untxek gaitxu da bezenak adibidez, jokatzen lortu aldo zuzela. Osa, zentsu horretan, ondo, horren txarto bez. Lander ibiliztea mandoakin o xagu eta teklatuakin? Mandoagaz ibilnaz bakarrik, Steam Deckan. Eta, bueno, badekoz gauza batzuk, joystick egaz apuntuterakoan, eta igual geldotxu edala, edo hori irutxe dute. Baina bestela jokatzeko moduen, Ez da belez bez, edo betxet ni jolaste donten mailan, ez da lez horren joku exigentie, mandoagaz ondo konpontzeko moduen. Dragoi bola zalea dian antzat, eta moba bat nahi baute poratu, hor daukate aukera. Baina debaldeko da landarez? Hori da, bai, Dragola debaldeko joku pila dekoz, baina orokorren ni estos diga peserak hartzen. Hone bestosten era jarri bierko, baina, bueno, ez da, horren txarto, momentuz, osake, hori komendatzeko moduen, bai. Ondo. Bueno, albisteakin azten gea? Ados, aurrera goaz, bai. Kareta. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Jabete barrizega segunotako bideojokuen argitalpenak aztertzeko gunia, zen dugu moduen. Eta, aipatu duguna, bideojokuen otxaila japoniarrak osatuko eta elikatuko dabela moten deu. Bertan deko Capcom, Square Enix, Nintendo, Koei Tecmo, bertako estudio handi ugari, PlayStation kendute. Izen bat Amerikarra dela esan lekela baina, bueno, izetanak batu dire jabete honetan. Urtengo bideojokurik interesgarrizenak kaleratzeko asmoagaz. Lehenengoa, eta 3 egun barru jasoko dugune, otsailaren 5 Dragon Quest 7 berregitie da, Reimagined. Geur urten dire lehenengo analizis kritikak, eta oso ondo jartzen dabe, orokorrien. Egize da, itxura politze dekola, baina aldi berien, oindala gitxi iragarri bien, aurkeztu bien. Adibidez gogoratze dut, 3. remake-egaz, denbora pila egon zirela, urte bete eta urte da piku. Trailerrakaz, promo kanpainegaz. Hau 7. kontrara osoarin heldu da, eta orduen igual bai egon dire zalantza batzuk edo. Baina hori, Davidiek oso ondo jartzen dabe. PC-erako, PlayStation 5-erako, Switch kontsolatarako eta Xbox Series-etarako ikusko dugu. Eta hori azkenien, PlayStation batien eta gero 3DS-ien barriro berregin bien jokuen berregite barrize. Txandakoko borrokak, estetikoki aldaketan dizatoz, irudietara paseta, olako diorama edo ipuin estiloko pertsonaizek eta ingurunek ikusko dugu. Nahiko landuek izan, oso politxo ikusten da bideojokue, berezitxue da. Eta hori ze, aldantza danez, eduki batzuk moztuin da bez, nik ez dut asko gotroletan justo 7. jokue, baina justo joku honek beti jasoizten zen kesatako batzuk izan dire, oso luzi dela eta eduki batzuk soberan egote zirela, orduen ikusi beharko da,
edabideen arabera ondo funtzionetan dugu, honek moztu da bezan gauza honek, baina ia penetako sale honek zelan hartzen da ben. Osa que, bueno, moten dugu JRPG-en mundue nahiko potente da biela azkeneko urtietan. Joku handizek ikusi dugu, bai remakeek, bai barrizek, eta hemen beste bat, Dragon Quest 7 honegaz. Nik uste aurreko berratzeetan aipatu izan deula itxura ona daukala, jolasa aski ezaguna da, beraz, izanet alde hortatik ez baute liada ondirik egin, jolasa ondongo dela. Eta ero itxura ona, bueno, hori pixena azten du alako anime txibi estiloa pertsonaiek bintzat, eta oso koloretzua, eta gero pasaia pixat errealistagoa, oso errealisten gabe, baina nik uste nazketa ondo da, hola. Ez da ikero ikusi horko da, ni nahi zaletu Dragon Questena, baina... Baita, bentsete, alden dure bai HD bide estetika horretatik. Nire asko guztia gatela, baina alde bat diagon dira apurru eta esplotetan Square Enixen aldetik. Osa, que ondo beste estilo bat hartu izena, eta bere ikutu bere nortasun emoti joku niri. Neri oso egokisa pentsatzen gat, visualki. Bai. Bueno, eta beste jokotariko bat izango litzateke Nioh 3. Nioh 3, otsaian 6an irtengo da, otsaian 6an irtengo da PC zein PlayStation posterako, eta kasu honetan, Niohko, Niohko frankiziak jarraitu duen bezala, Samurai eta Diabruen arteko, historia bat da, borrekekin, eta Koei Tecmokoak oraingoan aldaketa handiak egin omen ditue. Mundu irekiagoa, omen da, eta Japoniako aro eta hiri desberdinak zeharkatzeko aukera izango dugu bertan. Katanak eta magiak protagonista dien duelo zail eta frenetikoak izango dien nagusi, eta ekipamendu asko dago zeinetan hautatuko dugun, eta gure pertsonaia hobetzeko maia zigo beharko dugu, danetariko monstruen aurka borrokatu, eta bueno, ez dakit, nik lehenguan pixkat ibili nintzen, eta igual ez dakit niretzat dan, hainbeste, baina, bueno, ez dauka itxura etxarra, eta gustate jakoenei bat ez kontutan izan da, ja hirugarren entrega dela, itxura ona, gainera berritasun gisa, ninja borroka estilo gaineratu dabe, badakizue, samurai diela gerlari horetsuak izan bezala, saldunak bezala, eta ninja gehiago die, benenuak, atzetik golpe zikinagoak, eta olako gauzak egiten dituenak, eta bueno, gero, kulturalki baita, suposatzen da, ikusezinak, eta oso askarrak eta dienak, eta kasu honetan, ninja borroka estilo bat egongo da, golpe bizkorrak, saieste askorekin, eta bueno, hori samurai estiloa mantentzen da, orduan, hemen aukeratzeko beta izango dugu. Demoa probatzeko aukera dago, bai PlayStation eta PC-an, orduan, bueno, ezin da sekula ezetz esan probatu, eta ia ba. Jo, neu hil nintzen, bai lehengoan, bai bigarrenien, eta ez tostien arrape. Hori, zapen batzen. Baina sale pila dekiz, eta hirugarrenan zain topera da bize asko, saridan irakurri dutena gaitzik. Demoa berez eukiban beste demo edo probaldi bet, aspaldi. Eta antzadenez, bigarren demonegaz gauzak nahiko betu dire, kesa batzuk egon ziren lehengoan arire, baina probeda benak barri hau oso ondo jartzen dabe, eurin gustuko dela behintzet. Baina jo, eurintzen ikusten jaisteko, eta jalaro gigase ziren, da zanen, ostras. Demo bate gaitxik, leku asko biderotu horretarako, da, empori bai. Hori joko oso ez dizu deskargatzen, eta ero limitatuko izute. Ze, laro giga demoa, dezin da. Ja, jo, gaur egun, eltzen gabezen nien, egun da 100 gigatara joko gaitxik, auskalo. Baina, bueno, berez grafikoki nahiko politxe, igual diseinu batzuk edo horren beste guztetan, baina oso ondo inge dauela aipatu behar da. Eta gero ikus biherko zan, zelako askatasun emoten duzkuen, bai, epatzen da hori hiri desberdinena eta baina ez dakit zelan mugituko da esplorazioan asuntoa, bestitan zan gehiago, alako gune itxizek, biltze zinen. Maila bakotzen izango dugu, apurret Dark Souls estiloagaz, bidiek zabaltzen eta laster bidiek lortzen eta alako guzatzuk egiten. Orduen ia zelan aldaketa hori, baina, bueno, bentzet saga potente bat, koitek montzat, bere saga nagusi zen bilakatu edala esan lehike, eta ia zelan eltzen da hirugarren hau. Bai, Twitcheko txatean norbait erabiltzeak esaten du berarire lehenenko Nioh etzitzaiola hainbeste gustatu. Kuriosa da ez, hainbeste gustatzen zaizkigu Soulsak, baina justu Nioh
antzeko puntu bat izan dezakena, eta, bueno, ni nahi zibili, baina inoizen hau erakarri egia esan. Hortaz, esan ez bezala Lander bere publikoa dauka, eta publiko hori nahiko potentea lamateu, baina ez du lortzen ze hori, Souls baten parera jartzea, hori, bueno, ez dakit, nork lortuko duen egia esan, baina... Bai, nik uste gehiago urbiltzen dela Monster Hunter dalako atara, Igual honegaz barrezegaz urrundu ingo dire. Baina, karo, gehiago da, maila bat behin eta barriro errepikatzen ibiltzie ekipamendu edo loot hori lortzeko, eta zure pertsonezia hobetzen zoaz. Horren zentsu horretan, igual Monster Hunterregaz antzikotasun handi zago deko, Vale, hilarekin jarraituz otsaiak 10ean aterako zaigu New Genix, izena agian ez zaizu ezaguna, baina, bueno, garatzaia seguru ezaguna dutela, ze azken finean Edmund Macmillaren jolas berria da, berriak kako txartean, ze 2012an iragarri baitzuen jolas hau. Bueno, Edmund Macmillan da Super Meat Boy edo The Binding of Isaac-en garatzailea. Eta, bueno, alako bere hitzetan amaigabeko katugalketa RPG bat izango da, pixkat gogoratzen digu XCOM-en eta bezalako laukitxoko mundu bat, alako RPG-a. Kasu honetan, asko gogoratzen du estetika eta zeak The Binding of Isaac, ze animaliak katuak dira, gogoratzen dute pixat Binding of Isaac-en gupi dagoen bezala, gero hainbat aurkari eltsuak ikusten ditugu, kakak ikusten ditugu hori The Binding of Isaac-eko zea dira, pertsonaia dira azken finean. Hortaz, ematen du estetika hori mantentzen dula. Eta, bueno, estrategia taktiko XCOM-ekoaz da gain, bueno, roguelike puntuari izango du, ze partida bakoitza usasko izango da, beraz, The Binding of Isaac-etan garatuta bezala bi desberdinak hartu, bueno, izango dira partida bakoitzan desberdina izango da, beraz, horrekin jokatu beharko zu. Eta gero, hori, pertsonea sortu, eta hauek, esperientzia irabazi, hauei alako opari mauko batzuk eman da, botere edo rol desberdinak emango dizkiogu, adibidez, bat jarriko da borrokalaria, astia, edo iztaria, edo tankea, eta bar. Eta hortaz, horrela izango da garatzea. Kuriosoa, 2012an anuntziatu da, eta orain ateratzea egia da, Edmund eta Hilar diala garatzaileak, igual beste mateukiko dute, baina oso txikia diala. Baina, bueno, nik egia esan ez nakin jolas hau garapenean zegoela. Banakin jolas bat garapenean zaukela Edmundek, baina zeintzan ez nekin, eta beira, gaur enteratu naiz. Bai, berez, hori, 2012an hasi ban, baina gero alboratu deitzi bala, urte luzez, suposatzen Binding of Isaac-en, DLC-ek eta garatzeko, da gero beste joku pare bat bekalatu dut artien. Baina oin dela urte pare bat edo 3 hartu bala barriro, eta topera ebildela honegaz. Ibiltzen izen da, bere YouTubeko katien garapen bidizioak eta argitaratzen. Baina hori oin dela gitzi, oin dela jebete pare bat edo, esan ban, venga, ja badator, topera ziko nazi erakusten zelakoan jokue, jentineko posik dago, egiz izan, bai mantetzen dugu Isaac-en estetika zikin eta goibel, itxusi hori, aldi berien mekanikak eta oso zain juta osela moten dugu, oso pila dauela desblokietako, lortzeko, bide desberdinek. Eta, bueno, egize da urrundu entzen dela bere oiko bideo jokutatik, baina aldi berien XCOM barri bet, nahiz eta zizen XCOM bat, asko eskartzen da, ze horrek ja erdi alboratute geratu dire zentzu askotan, orduan, bueno, baina zelan datorren. Eta, bueno, albistenekin amaitzeko, bueno, esan Damian. Ez, bueno, XCOM jokuak, vale, izan leik, ez dakit bera izan zan enemian non UFO lelengua estiloetakoa, nik izango nean izetz, basarela, laro egarren abarkadan jokuak estiloetakoa, bueno, nila ulertzen dut, ez? Izena hola ditzen dut zagula. Baina, bai, nire ustez resultoia da, eta batez ere ja, ez, tipuak aseten estilo hori eta ja eukitza, nik uste dut, zuk esan dozuna aritz, sartu ditzu aset antzerako batzu bai, ero berdinak kasu batzutan, nostalgia puntu hori, ero kontinuidade hori emoteko sagari, eta horti be jendia engantzatuko da, ez eta jokuaren estiloa desberdina izan. Eta gainera funtzionatzen da jokuak izaten dien, ere ustera, así que bikain. Eta pentsatzen dut, presioa komentatu dugu? Ez dakigu, ez? Ez dakit. Igual egongo da Steamen, baina agiz esan. Pentsatzen dut ez dela oso garestia izango, ikusiko dugu, baina ez dakit, olako aukera bat politxo esan likela, esaten dut.
Presio Normalen, baten. Edmunden jolasak ez dira oso garestiak izaten. Harrituko ninduke Horregatik, 30 euro baino gehiago izango litzateke. Baina, Hori bueno, da. Estimenesteko jarritxe bentzet, igual beste nuen aipatu dugu, baina Vale, vale. esteko presirik ondino. eta bueno, Steam Oso aipatuz, ba, bueno, imaginatu dezakezuten bezala PC-en aterako da, baita ere PlayStation bostean, lehenengo Switch eta bigarrengo Switchean, eta ero Xbox Seriesean baita ere, beraz. Bai, uste eta berandu hau berez izango dela, Hemen txarto jarritxe dukidot zerrendan, baina momentuz PC-erako da gero usteot kontsolatan esterriko dela, bai. Vale. Ba, bueno. PC-koek gozatuko zuten lehenengo. Ez da, zerik. Hori da. Bueno, nire urrengo jokoaz noa, eta zelan ez, urteroko tradizio doitura bat pilakatu denari jarraitzute, Yakuza erdi barri bet jasoko dugu. Yakuza Kiwami 3 honetan, 3. berregiti izango dela, Dragon Engine garapen motori erabilitza. Egize da, 3. dela, segurunik saga osotik, balorazio edo iritsi kaskarna deko zen orokorrian. PlayStation 3 saltoa monbien honegaz lehenengoz, eureko bisek jatorrizkoak PlayStation 2-ako izan ziren, oso balorazio ona jasota, bere sale talde txueratute. Baina monbien saltoa Play 3-ra, Yakuza 3-gaz, orokorren nahiko iritsi eskasa lortu bizan, historizoa, egize da, igual, espala gauzaskorik kontetan, borrokak ondino ziren egoten horren landut, eta oso horrepikakorra ziren, txarrasko denpora guztien defendatzen egote ziren, lako akatzak eta kesak egote ziren bere inguruen. Orduen, alde batetik posteko, Yakuza Kiwami 3 hau ikusti horren ondoen, horren landute, lehenengo, kritikak edo demo aprobeden eta behin agaitzik orokorren oso ondo dauela dino, aurkezpena be ikusgarri da, egize da, Dragon Engine ja urtideko zela, baina adan dabe jokueko oso ondo ikusten jarraitzen dugu, egiz izan. Lortu da beure bairi asetak baliabidiek berrerabiltzien kontuena, baina oso ondo funtzionan dutxi jokuek oso ondo ikusten dire, orduen ez dau biherritzenik eusabarrizik sortzeko eta horreri botat emateko. Hori izan da, Tokiora buelteko gara barriro, Kamurotxa osoan ibilko gara, baina Kiwami 3, Yakuza 3 berez, lantzen da, edo bere girotzen da Okinawan, hau da, Japoniako isla tropikal horretan, erla tropikalatan, hegoaldekoatan. Eta hortik, Dragon Engine erabilitze, hori ze berregin biherrizen dabe barriro. Biten map kolpiek, mini jokuek, probetako geusa piloa, hor demoan agertzen da zure mugikorra turietako da bizotxue jartzeko edo super kawaii jartzeko aukerak eta alako tontaketi piloa, bazelan ez Yakuzan ardatz edo protagonistako da bilakatu dizela. Baina horretaz gain, beste historizo barri bet begeitzen dutxo, Dark Ties deitzen den espantzinoagaz. Bertan, pertsonaia barri zeuko dugu, Joseta Kamine, eta horregaz batera bere borrokastiloa, bere historizoa eta biziko dugu, ezta. Esan biherra dugu polemika hartien datorrela, ze, bertan Yakuza 3 originaletik ona hainbat aktore hartu da bez, pertsonaia batzuen arpeizek aldatu indire, agotxak aldatu indire. Baina horren hartien, Teruyuki Kagawa deitzen den aktoria, eta antzadanez, hainbat jasarpen salaketa jaso deuz Japonian, berak onartu egin deuz eta orduen, Yakuzan saliek, jokotik ezabatzeko eskatzen egon dire, beste aurpegi jartzeko, baina segatik ez dabe aldatzeko asmorik agertu. Orduen, aldatik posgarrizia ikusti Yakuza Kiwami 3 hau, baina albizte txarran hartien dator. Esan duzun bezala ez? Ez da urteroko Yakuza ez da, oseia bateroko Yakuza, baina, hemen dago. Pentsatzen zu biltzea, Lander, zure gustokoetakoa da Yakuza 3? 3. zuzenien salto inoan, komente bezti lagunek, probe bezain, da goaikarrize, da oso geldoa, ez dago ezer kontetan, ez duzu bierbez historizioa jarraitzeko, orduen joan beste baten gana, eta listo. Karo, enja honegaz, igual denporigaz, azkenin Yakuzak normalien, asko merketzen dire, egitze da, arrakastie hartzen joan dizen einien, gero ez da garestitxoa osatzen da bezala segak, baina normalien merkel lertxie nahiko erreza da. Horren suposatio denporigaz jokatuko dutela, baina, momentuz, bosgarrena dekotor, noizipeini hartzen dutela, edo jarratxe dutela, momentuz horregaz eta gero ikusko da. Ondo. Otsaiak 11, guaztena baita, beste gauza bat eukiko dugu, eta izango da Romero izaten espatakadak, tiroketa futuristak,
gidoi oso eroa eta violentzia mordua proposatzera dator, beste behin Suda 51 garatzaile japoniarra, eta bueno, beste titulo batzuk izan dira, No More Heroes, Killer is Dead, edo Lollipop Chainsaw. Eta, bueno, ez da gogoratuko duzen, baina niri bentsat beti gogora ekartzen dozte honen kredituen izenak eta hori agertzen dian zela da, estenak beti gogoratzen dozte Cowboy Bebop, ez? Gero igual askoz modernoagoa da, ez, jokua, baina beti ekartzen doz gogora. Azkenean, Romeo is Deadmanen, sortzaileak esan da, pantalla guztia gorriz margotuko dugula, ez? Pentsatu zergaitik. Eta azkenean da, Romeo Stargazer gure protagonista, eta ia hilda geratu ondoren, Deadman bihurtuko da. Espazio denboran, zehar, unibertso desberdinetako, etxai bilauak eizatzen ibiliko da FBI-ko agente berezi bat, eta orduan badana izango da konboak, hack and slash duelo dinamiko pilo bat, eta mecha robotak, ez? Itxura hori dauka, eta bueno, grafikoki eta estetikoki oso potente dela ikusten da, gero ze moduz jokagarritasuna, baina, ez dakit, eskaintza aukera berezia bezala, ez? Bai, Suda beti izen da oso garatzaile bereziz, bere aldeko salideko, beste batzuentzako, bueno, nahiko joku ikarrezek egiten deuz, baina bentseta aurkezpena ikusgarrezi eta arakargarzi dela, hori bai, onartu behar da, Ia zelan datorrez, azken urtietan ikustu dut ez dauzela horren joku esanguratsuek, Sudak, No More Heroes bat eta bi kriston arrakasti euki bien, ez, bizek uirako, baina urtikona, apurbet galdute bile da, ibidez Killer is Dead da bere mitikoetako bat, eta niri ate horren beste guztetan. Baina, bueno, Romeo is Deadmanek hori zadutena, aurkezpen oso hona daiko, eta historia bentset beretan bitxizela eragargarzen moten dugu, aukera bat emon berko dako baiala bai. Historia da, koktelero batetan sartuak gauza randomak eta hola. Bai. Guztiz. Baina, zelako balorazioa jartzen dauzen, da horrena bera ikusko dugu. Venga, Japoniarrakaz jarraitzen dugu, oingoan otsailaren 12 begire Nintendo datorrelako, Marion jokue aurkeztera. Oingo honetan kirol spin-offa izango da, Mario Tennis barriz dekogu, Fiber azpitituluagaz. Eta, bueno, Switch birako ikusko dugu esklusiboki, Switch bataia kanporatzen ez, alboratzen hasi dira apurka-apurke, eta gauza barri honek Switch birako bakarrik ikusten gabiz. Baina bentsete moten dugu, Mario Tennisen atal eskaz batzuen hostien, honegaz bai asmatuko da bela, edo bentset itxura oso hona deko. Segun, ohiko partidak ikusko dugu ez, bai objektuekaz eta abilezi berezizekaz, edo partida normalak jokatzeko aukerie, nabarmentzen dabe garatzaileek. Eta horretaz gain, Mario Tennisen nahiko mitikoa da, eta oso maitatu edan jokalari bakarrantzako kanpaini buelteko da. Egiz da bengoan ez dela izango horren RPG kutsuegaz edo, gehiago izango dire, proak erronka gain digitalakoak, baina ikusi dugune gaitxik nahiko lan dute eta ondoen dago. Orduen, bai jokalari bakarrantzako, bai bere multijokalari modalitateekaz, tokiko zein zareko multijokalari zeuko dugu, mando normalagaz jokatzeko aukeriagaz gain, joikonagaz, ez? Raketa itxuri hartuko dugu eta mugimenduekaz batera, keinuekaz batera jokatzeko aukeri egongo da. Moten dugu hori ze. Ezaugarri pilauko dauzela, aukera asko, eta aurkezpena ben nahiko txukune dela esan biherra da, osea, ia zelan datorren Marion 40 urte urreneko joku hau. Bueno, nik uste tenisea, nahiz eta igual kirola beste sustatu, jolasa nahiko divertigarra egiten dutela, ze beti habilitate bereziak eta horrekin jolatu ezakezu. Divertigarria dira jolasak. Bai. Ez izan tenisaren zale amorretu bat. Bai, nik uste dut, justo antzine lokalien GameCubeko aukitzen gendun. Power Slash atortu, baina ez da Power Slash, ez gogoratzen izinagaz. Eta ordu asko sartu txagu zen, GameCubekoari. Neuk Nintendo 64koan, zein Game Boykoan be jokatuteko, eta asko guztia esan. Baina hori azkenien gehizen bada lagunik asko jokatzeko, ez? Eta nahiz eta tenis ez ulertu, oso jokagardasun errazadeko, simpli edeko, gero bai, alda komplika azkenien boteriekaz eta alako gauzatxukaz. Horren da, apurbet, danantzako, ez? Publiko orokor eta zabal batentzako bideo-joku bet, oso ondo funtzionatzen da bena. Eta zalduko Mario Karten maiara segurunik, baina espero dut honek be maile mantentzia. Bai, horreko aztean ezen uzanela, ez? Forza Horizon kotxek gustatu ezaren jolas oso divertigarria debiltzeko, arkadealako, hori antzerako. Naiz eta tenisan zale morretuaz bazea,
oso divertigarria dira, bati bat kooperatiboan ibili balezak ez zu, nik uste asko irabazten ditula puntuak. Eta, bueno, ez da egitena, Lander, haunek joikonan giroskopioak inda ibili daizketzu edo botoiakin? Bizek, Ba, botoiekaz edo erraketan keinu horrek itzen, bai. Esan dut, eta justu Twitchen ikusten da izatenean, orduntxe jarri da irudia, ibili zaitezkela. Bueno, itxura ona, eta beste jolas bat Marioren 40. urte hurrenerako. Falta ze igual Mario bat, ez? Bai. Pentsen aiot, persetan egongo dizela, ez dakit 40. urte hurrenari amaieri emoteko da zer, baina pentsen aiot aurten ikusko dugule. Bueno, jolasekin jarraituz, justu Marioren urrengo unean etorreko zaigu Reanimal izena dugun jolasa. Irudia ikusten aizaten hau ja segurazki estetikoki gogoratuko izue Little Nightmares bat eta bia jolasa, eta, bueno, azken finean zentzu dauka, ze garatzaile berdinana baita jolasa. Azken finean jarraituko du jolasak alako kooperatibo beldurrezko jolas unibertso horrekin, kaso honetan nebarre batzuk izango dira holako beldurrezko mundu baten, bat puzzle eta bat kooperatuz zenbait erronka pasatu behar dituztenak, eta, bueno, estetikoki jarraitzen du alako ipuin, ilun, itxura horrekin, beti ezalare mostro desberdinak izango ditugu, eta bueno, puntu positibo bezala, probatzea nahi bat zute, demoa deskaratu daiteke jada, ebalde. Hortaz, ez dakit, demoak ez dakit kooperatiboa izango duen, imaginatzet baetz, baina, bueno, probatzea nahi bat zute. Eta, jolasa aterako da, PC, PlayStation 5, Switch 2 eta Xbox Series. Hau da, generazio berrioko konsola guztiak gehi PC-erako. Así que, uste jolas polita diala kooperatiboan ibiltzeko, eta gaina beldur, eta pixat kooperatibo jolasetan nola, generoti pixat urrutereatzen dira, zen beldurrezkoak ezko ez daudelako. Eta, bueno, aurreko biak oso ez nago ibilita, baina oso iritzionak entzun ditut, eta arrakazta izan zuten, hasi que... Gero 3. bekukin duen dela gitxi, baina esan garatzaile berberana, Supermassive Gamesekin ban, eta espazen horren balorazioa jaso. Baina lehenengo bize bai, oso maitatu dira orokorrian, eta honegaz azken nien da bena da horren spin-off bat, edo, bueno, benetako 3. atala izango zena, ez, Reanimalegaz. Eta hori ze, aurkezpena ikaragarriz ez, super lortute dau, ez, beldurezko ipuin edo amezgaizto horren girotxien kontu, Antzadan ez, izakizek eta musturak izango dira purruete, umien amezgaiztoetatik urtean dizenak, orduen ja zertopetan dugun. Baina bai, oso aproposa, lagumoteaz jokatzeko nik izango neke, nahiko aproposa, eta das pentsera eritz, beldurezko jokuetan ikusten dugu kooperatibo ugari, zen ikusten dut azken finean jenti erakartzeko eta ausardi hori imoteko nahiko aproposa dela. Beste lagumoteaz jolastu ezkero, beste kutsu bateko joku honek. Eta, bueno, nigatxik eurrera goaz, urrengo jokuaz. Oso ondo, urrengo jokua ia izango zen bukara aldera, ez pentsat erditik gora, eta 17an Obsidianek eta Xbox Game Studioek ekarriko zoskun akzio RPG bat, jaba dagona kanpuan, baina PlayStation 5 daukazuenok, adi egon, Xbox PlayStation 5-erako, eta ekarriko dau, iaz argitaratu zen Abowed interesgarria. Bueno, gogoratzen dozuen, pentsatzen gogoratuko dozuela gainera irten zan momentua gaitik eta guztia, lehenengo iritzia pixkat gotzak izan ziela, baina egia da, denborak aurrera egin ala, guke ikusi ditugun valorazioak eta jendearen iritzia, beti hobetzen joan izan da, eta egia esan, neiko review onak dauzka, baita Steamen egia da, igual, jokalari kopurua, 1000 eskasera igau leikela, ez, egun hauetan pikotan, baina alatabe, bueno, hor dago, ez, aurrera egiten poliki eta modu solido baten, ez, eta, bueno, hori zanike baita, arrazoia, PlayStation postera etortzekoa. Gainera hori, anniversary update batekin iritsiko da, PlayStation postera, eta baita aurreko plataformetara, noski, 3 arraza berri gaituko ditue, arma joko berria, modalitateak, eta argazkilaritza aukerak, eta geixa hube
eukiko ditu kasu honetan eguneraketa honek, eta, bueno, niri gero eta gogo gehiago ematen doz probatzeko, egia, oinokanen naizela animatu, baina bitxu, posten naiz, benetan, Azkenean Obsidian da, eta kutsuna dut, bai. Bai, nik uste, hori Xboxen ikusi da bela, jo, igual ez teukin horren arrakastan direk, baina oinarrize badeko zela, eta orduen beste aukera txiki bete monguri zintziela, aniversari update honegaz, bintzet, ondo bukatzeko edo bukaeri emoteko, esango dugu. Niri gustatzen filosofia hori, esaten dut, justo, Ubisoftek Prince of Persiak indabenen kontrakoa, ez? Ez estan argitaratuko, baizik eta The Lost Crown adibidez. Esaten dute, bueno, ez da joan espero ginoan bezala, baina txukuna izan da, jendia gustatu jakoena, asko gustatu jakue, badauka komunitatetxo bate montauta, nahiko solido geratu da, mimatu ingo dugu pizkat, eta igual ez tozku asko kostatuko, ez? Mimo hori emotia, baina, bentsat, bai, ingo dutzagu itxiera politz bat eman. Eta, jo, netzat hori da, beste modu batera ikusten dut, ez? Hori egiten daben enpresa bat, hori be, hola da. Betikoa. Nero, jolaza oso Obsidian da, estetikoki eta zenbait gauza gogoratzen dit bere garaian, bueno, aboboeden ebil nintzen, baina baita ere The Outer Wilds zen, eta zeituan ikustezu, jolaz baten da bestean ebilizenean, garatze berdina diala. Egia da, bai diferentea da, bat espazioko RPG bada, hau gehiago da magia eta fantasiako mundu bat, baina probatzen dezunean zeituan ezatezu hau Obsidian da. Bueno, hori bentsete euren nortasunez izari emantitzena garrantzitsu da, bai. Behaien ziurtagiri hori da. Gustatzen bazaizu hori, Ondo. Bueno, eta azkenengo jokua, nire asko berotzen nabilen beste joku bat, gero komentatuko dugu, baina, bueno, aurrera. Neue bai. Eta nik uste. Bai, eta ize urtekoa, hor da bilako... Hostia, bai. GTA, urte bukaeran eta bai. Jo, niretzat indabe oso ondo, ez dakit promozioa, ero nola joan dien zabaltzen jokua. Niretzat merkaturatzea izan da bikaina. Ze pentsatu nik Resident Evil bitik ez dutela jolastu, eta gogua moten dozt. Osea, zetan dabiz, ez? Hori ze da, otxaile bukaerako, ez? Azkenengo jokuan dize Resident Evil barriz izango da, Resident Evil Requiem, 9. atala. Otxaiaren 27 alduko jaku PC-era, PlayStation 5-era, Switch bira eta Xbox Series-etara, barriro ez, egungo belanaldiko gaiu guztizetara esango dugu. Eta hori ze, tamenek epatzen da da, azken finean, egunetan ibitizela promoagaz nahikoin jartzu, hor egon dire preview edo aurrerapen batzuk, bai edabideen aldetik, bai edukizortzaien aldetik, erakusten ez, joku ezer nolako izango dan, jokagarretasunen nola latuko dan, pertsona izan arabera eta bar. Eta espero dut, egunotan demo hori publiko gehitzi, ze, bueno, eureko Resident Evilen demoak behi ikusi zen dugu, osak, pentsena iot gauza bera ingo da bela honegaz. Eta esken finien, zez kainiko dugu bederatzik garren atal honek, Raccoon City irize barriro bizitatuko dugu, zombizek, monstruak, apurrete, erroetara itxuliko dizela emoten dugu zentsu askotan. Baina, bi joku mota desberdin egongo dizela, aipatu beharra daue bai, protagonistin arabera, alde batetik ditugu, Leon Kennedy, Resident Evil bin ezagutu genduen agentie, beragaz, Resident Evil 4 edo sortzizen, jokagarretasun frenetikoa hori nagusituko da, aksinioa nagusituko da, tiroketakaz, eskorako dakaz, kolpe berezizek eta barra egongo dire, Leonegaz. Eta bestetik ditugu Grace Ashcroft, hasi berrize, protagonista barrize, eta beragaz, erroetara itzultzeko asmoa agertzen dabe garatzaiek, Resident Evil 2 edo Resident Evil 7 goraraziko dabeen pasartiekaz. Nabarmendu bier da, lehen pertsonan edo hirugarren pertsonan jokatzeko aukeri eskaintzen dabela jokuek, orduan hor, jaztago azerrerik ez, ze eurreko atalakaz bai pasa izen da, batzuk gura dabela hirugarren pertsonan, beste batzuri resaspiko lehen pertsonako joku estilo hori asko guztaren jakien, engo honetan emoten du bizek jasoko duguzela. Eta betiko moduen, barrien jain erabilitzea aurkezpena ikaragarri zengo dela moten dugu, zombizen itxulera horregaz be, emoten dugu politxek ingo da bezala. Oingo honetan ikusi dugune gaitxik, zombizek bilakatu berri dauz, ondino erdi gizaki, erdi zombi dire, betxeta zikereko momentu honetan, eta ondo lortu dabe, zelan, jarraitzen daben, gizaki honek jarraitzen dabe lanak eitzen, jan mustroa dire, orduen topeta dugu, sukaldarizi sukaldin oinoko sukaldatzen, eta alako guzak, zombiz izen da. Orduen beste kutsu bat be emote dutxo
beste girotze bat, beste nortasun bet jokueri, ikusko dugu aurrera inala zer topetan dugun, baina, bueno, lehenengo aurrerapen horrek oso nahi, aurkezpena oso polizitzen da orokorrien, eta gogotsu, ni bentzet probetako kresten gogoa egotaz. Lander ordea, kokatzen da denboralki Resident Evil lehenengoa eta etorkizunean, Etorkizunean, bai. Goratzen ez trailerren agertzen zela bomba atomikoa botatako kraterra bezala. Bai. Eta nola da posible etorkizuna izan da jende orantxe zombi, bueno, igual hori jolasaren historian parte da, baina oraintxe justu zombi bihurtzen aurkitzea. Claro, beste virus barri bet da pertsona barrizik eskutsatzen. Igual, Raccoon Cityn bertan ez da hasiko demoa suposatzeot, baina gero, pentsen nahi eta azkenengo ataletan betiko lez barneratuko garela laguartegi barriren baten edo lako zer, eta hori ze, baina bai, Leon ja nagusi dago adibidez, ez da horre nagusi zemoten itxuraz, baina nagusitxo hau da joku honetan. Osak esango dugu, hori, Resident Evil 2 baino beste 30 bat urte beranduago edo jokatzen dela, gitxe gora bera. Eta tipo oso sobrao, nik entzun dutela gaitxik, borrokarako eta, bueno, sartzen dutela nahita, hau Grace bestia izango zen, askoz esain jaioa, borrokan, orduan dana izango zen eskibatu ies egin eta arroi hortara, eta Leon izango zala, dana errebentatzen, kiston esperientzia pila bat, eta beste ikuspegi batetik, beste jokagarritasun guztiz desberdin bat, eta hori puntazoa dela, lorearekin bat dator, eta Bai, da hori, azken lortu dabe, bi publikoak edo batx izango dugu, dana postik izteko moduen, eta listo. Azken finen, odineko guz, Resident Evil klasikoan sale talde hori, gure dabela survival horrorra, beldur, girotzien agustietan beldurrezko atalak, eta bar, eta gero egiz dabe bai, Resident Evil 4, 5, zigarren azugal horren beste, baina, bueno, honek beharrakazta handiz eukibiela bere gara izan, eta bere publiko, bueno, jarratzaile talde txogadekela atzetik, orduen, honegaz indabena da, beheratzi garron honegaz, bi publiko horrek elkartu esango dugu. Bueno, otsaiko estrenuak, jolas potenteak, desde luego, daudela, eta genero bastante ezberdinak. Beraz, espero gustokon bat aurkituko zenutela tartean, eta disfrutatuko ez dutela. Hortaz, igual urrengo albistera juten geha, bideojokoekin zer ikusi daukana, baina ez dana joko konkretu bateri buruzkoa, ze Steamatik itzen behar deu, ez Steam bera protagonista delako, baizik eta kanpotik Steam protagonista dutelako. Ze erresuma batuako enpresa batek izena una Steam You Owe Us, hau da Steam itzulera izango litzake itzulpena Steam zor diguzu. Bueno, Steam Valveren plataforma auzitegitara eramango dute, erresuma batuan behintzat, eta azteko titularroa jartzearez 656 milioi libra konpentsazio ekonomiko bat eskatzen diote Steamen ardura egunei, hau da Valveri. Azken finean akusatzen dituztenak da monopolio joerakin gainentzen zaietzeatik, ez? Halako bideojokoen, PC munduko bideojokoen distribuzioan. Salaketa jakin degunez, aipatzen da, beraik esate dutela, 14 milioi erabiltzaiek, imaginatzet, agian erresuma batuatik itziten nahi dela 14 milioiek, baina, Steam erabilita beharrezkoa baino gehiago ordaindu behar izan dutela azken urteetan, adibidez gehiagizko ordaintze horren justifikazioa behiek esaten dutenez, nola, bai, Steamek, edo Valvek, garatzaile zein argitaletxei joko bat bertan publikatzeatik kentzen dieten gehiagizko artesaria dela, adibidez, eta horrek zuzenean erabiltzaile ongan daukala inpaktua. Gainera, aipatzen dute baita ere, adibidez bideojokoak beste plataformatan merkeago edo lehenago saltzea eragozten dioela Valvek, Steami beti lehentasuna emanik, eta horrek, azken finean, lehiak hortasuna murriztuz, ez? Eta ero baita ere, eskatzen dietna da, Steamek, beste plataformekin berdintasun hori mantentzeko, beste plataformetan prezioa gesten badia jolasenak, Steamen ere inpaktu zuzena izan daidela eta aldi berean gesteko jolasak. Baina, aratago doa,
ez da jolasaz bakarrik ari, DLCs ere aipatzen dute, ze azken finean, beraien esanetan, Steamen bidez jolas bat erosi bat zu Steamen, DLC-a derrigorrez Steamen erosi behar dezu gozatu alizateko ezin dezu, adibidez behik. Ejemplu iztela jartzen dute, DLC-a Epic Games Storean erosi eta DLC horretaz disfrutatu, ez? Hortaz, behik esaten dute, produktuok legez kanpo lotu eta eroslearen aukerak mogatu dituztela Valvekoek. Hortaz, ez dakit ze irutzen zaizuen zuei, lehenengo pausa ingo ez, gero datu gehiago daude, nik egin batean ikusten diot zalaketan sartzen dituzten zenbait gauzak zentzua daukatela, adibidez, bai, egia da, DLC-a ibiltzeko bertan erosi barra daukazu, edo, bai, igual, keien horri baten erosi dezakezu eta Steamen aktibatu, baina, bueno, gehiago ikusten dut prezioan arazoa, 110 hori gehiagotan errepikatzen da, ez da Steamen esklusiboa, Xbox, PlayStation, eta beste batzutan ere berdina da. Nik gehiago ikusten dut prezioana, baina hemen nik esango nuke Steamek ez daukala zer ikusirik, eta Europa osoan bideojokoen prezioak praktikamente berdina diala, adibidez ez esango nuke da, Espainia batetan, eta Suiza. Suizan euroa ez dute ere biltzen ordea. Bueno, joder, egisa. Bai, baina, baino, iparraldeko, bai, Suiza esan dalako aberatzen dalako, hori, baina. Soldata oso ondauken batean, eta bideojokoen prezioa berdina da, eta Bai. almen ekonomiko berdina ez da, hortaz, alde horretatik ulertu halko nuke, baina, karo, hori ez da Steamen esku gainean, hori garatzaileak edo distribuitzailean gainean daun gauza da. Hori De hecho, distribuitzaileak- bai, izan, también. Ez, erak erabakitzen dabe zenbate balioko den ze herrialdetan. Bai. Bai, de hecho, Steamek gomendiak emote dutxi ez. Jarri daben presionora bera, zenbat balizio gerko ban joku horrek herrialde baten edo zona bakotzien, area bakotzien izango dugu. Eta, bueno, hori gero ja euren esku dau, horrek kasu etxie, edo nahi da bena sartzia. Baina Steamek dauka Europa regio oso bat, ez? Ezagun nuke? Oin igual bai, lehen biziren adibidez, bitan banatut egotezan. Eki alda eta mendebaldea, ez alezke? Bai, bueno, ez guzti solan, baina gitxo bera, bai, guztot ikusi leikela Steam database. Alatabe esaten dut, Suizan behiratu dut eta presioak neko antzera, Europa, beste Europako herrialdetan berdina, antzera. Eta zentzurik ez daukat, Suizan, soldata igual dira amengo irukoitzak. Hori da, eta igual 5 euro gehiago balio da jokuak. Claro, eta zaten duzu, ostra. Bai, adibidez Battlefield 6-en kasu hori da, 5 euro gehiago balio da jokuak. Eta hori, soldatak ez da bezer ikusirik. Nik komentatzea bai gauzatxo bat, eta da batez ere, hau Lande Republikatu zebanean Gamerauntzian albiste hau, nire ustez, nik genebana paper ulertzen da, 656 milioi libra ordaintzeko eskatzen da, bela. Nik, hori, zen egin dotzak kalte Steamek, ero Steamen politika honek. Jokalari, ez? Zeraitik eskatzen da berak 656 milioi libra. Hori Juan, nire dutena da, hombre, eta esango neban, dirua itzuliak badozu, ez dakit nola egingo daben Steamek, ingo imiako zeban, jokalari bakoitzaren erositako DLC-en proportzionalki sartu Steamen walleten zerbait, ez dakit, janago pentsatzen, nola iritsi jokalari guztiei, eta bestela, onura bat beba izatia jokalari guztientzat izango zen, aldatzia politikaren bat. Eskatu aldatzia politikaren bat, baina ez niri ordaindu 656 milioi libra nire elkarteari, eta jazta. Eta izango balitzak salaketa kolektibo bat, salaketa kolektibo horrei ordaintza, zentzua izan dezake, naiz eta 654 milioi asko irutzen zaiten, Ero ez, puntu bat eraino. Baina enpresa bat, hola atera dana, nik ez diot, zentzua ondirik ikusten epaiketa zertzeari. Ikusi horrekoa nola iristen da, gauza, baino enpresa bat bezala eta kolektibo bat gabe, eta bat hori izan deuzuna, Damian, dirua eskatu beharrean gauzak aldatzeko, ez diot gehiago ikusten diot dirua ateratzea nahi dutela, edo igual ezautaraztera ematea plataforma edo enpresa hori, zentzu edo helburu bestelako bat baino.
Ero berak kalkulatzen daue aurren eskubideak defendatzeko, azkenean, hau izan da bakarrik erresuma batu mailan, pentsatzen dut. Ordan igual maila horretarako hori dala presioa, eta gero beste herrialdeak itxe dauken nahi da bena, ez dakit. Baina, ala eta be hori, pentsatzen gat, gutxienez, diru eskatu, eta gainera, bentsatez, politikak nola zuzendu esatia, gutxienekoa hori dala. Hori nik enoan ulertzen, esaten, joder. Hori, beste barik. Gero, legala da, nestan legala, egia da, komentatzen duguna, azkenean, zein izango esan presioa, zeinen esku dago. Estimek egiten daben zerbitzua, ez bakarrik zerbitzariak euki montatu eta ez dakize, eta irisgarritasuna, Ze irisgarritasun ematen daben estimek, hori berosten dozu, ez dakit. Bai, hori nahoz norra sartzeko, aipatu behar horrengo puntu, salaketina, 130% kuota horrena, atzan, industriziri kalte itxe dutxela, Valve aprobetxitzen dela, garatzaietaz da enpresetaz kuota hori kobreta, baina horregi lotute bez zer datorren ezagutzie garrantzitsu da, hor aritz sartzen bazara Steamworks horri aldera, hori da Valvek dekon garatzailetzako atala, eta bertan ikusi leike ze zerbitzu eskaintzen da bezan kuota horren truke, hor justo norbait ibili da aipatzen, txatien, zelan premium esperientzia hori eskaintzen da ben, komunitatigaz, salkapenak, lorpenak, eta asko zerbitzu kizaudeki, sartzen zara, da pasada bada, zerbitzarizek bideojoku entzat, salmentan, datuek, eta horde danetari ekiz ikusteko, DRMIB eskaintzeko aukeri edekie, gero, beste guzatxu batzuk bai, Steam Workshopa, gukaldo guznak erabili, Steam Input, wishlist zerrendak eta lakoak salmentatzako oso ondo futxetan da benak, hori dena prestatadekie, foroak, eztabaida arizek, soinu bandak, egiz izan, Steamek justo, gauza pilo eskaintzen deuz, ez dut uste bestiek parera altzinako zenik. Orduen hor, beste eztabaida bat zabaldu leike, Uneko 50 bidezkoa da, igual ez dela, eta igual uneko 20 bajatu behar da, uneko 15 bajatu beharko zan. Klaro, hor sartzera beste zulo baten, danari eragitzen dutxona, Ze gaur egun kendute, uste dut, Epic Games eta Itxio, beste danak uneko 30 koberten dabe. Nintendo, PlayStationek, Xboxek, Androidek, iOSen, danatan kuota hori ordaintzen duzu, orduan horia beste zulo bat zabaltzen da, eta dainezu. Bale, Steamek igual, 1,5 ordaindu behar du, baina orduen bestiek zenbat, ez dakitzen. Eta beste zulo bat da. Eta horretaz aparte, igual, da garrantzitsuena nabarmentzeko edo esanguratsuena kodiek sortzeko aukerie. Hau da, Steamek aukeri mototxi garatzaileri, euren salmentan arabera, hainbat kode, jokuen kodiek, sortzeko kosturiparik. Eta horrek gero, saldu leikez, eurek garatzaiek, beste saldoki batzuri, Fanatical, Humble Store, edo beste materi saltzeko aukeri edekie. Orduen, bai egitze da, igual mugatzen da bezala, eta zin leikela DLC-erik erosi Steamen joku bat entzat beste plataforma baten, baina bai erosi zenke, beste tenda baten, edo beste saltoki baten, orduan aukera hori dekuzu beti. Horra ados nago, guztiakin, eta ni Steamen erabiltzen naiz, Steam asko gustatzen zait, eta uste zerbitzu bikaino ematen dula. Bai, igual hobetu alko litzake uneko 50 horrena, gutxiago jarri, garaietara adaptatuta, zenbait garatzaikin ez dit pena ematen uneko 50 kentzea, egiten dituzten guarrakin. Baina egia da beti hor dagoela, monopolioaren asuntoa, eta irutzen zaite paiketa hau ez dela oharraroen golditzeak baitera iristea, baina beti da arriskutsua, ez da kasu berdina, baina Googleek Androidekin egin zunan, Android edo ez dakiz errekin zan, nabigatzailea euskara esan, ez dakit. Berak ez zuen praktika agresiborik, oso agresiborik ez behintzat egiten, eta lare monopolioatik, ez dakit, izuna jarri zioten edo ezkaztu zioten kompetentziari aukerak emateko. Batzutan gertatu daiteke, zu dana ondo egiten dezu, baina monopolioan sartzen zea. Eta normalen erakundeak saiatzen dira horrelakoik ez gertatzea. Adibide bat esango etena, orain Europa eta Ameriketan gertatzen nahi denakin. Jende gehienok, Damian igual kontraengo izu, baina jende gehienok Windows erabiltzen dugu. Eta gero gertatu daiteke, dependentzia handiegia sortzea, eta momentu bat iritsita,
zerbaiteatik, diskusio batetik dala, ikusten nahi gana bezala, iturria mozten izute, eta ber nola aldatzen dezun nazio edo kontinente oso baten infrastruktura. Hortaz, nik uste, en parte, alde ekonomikotik parte ere baitara, monopolioan asuntoak gauza horiekin, eta gaur egun gehiago hasiko diala begiratzen. Soluzioa zein dan? Ba ez dakit garbi, oso. Ezke pike hor dago, baina ez du lortzen despegatzea, jendea ohitu egia dago, ohitura hori nola kentzen diozu jendeai. Claro, bai, hor bedea beste zulo bat dago, ez? Steamena monopolioa da, edo kalitatezko zerbitzu erabiltzen da belako gure abetanak egon hor. Bai garatzaileek, bai erabiltzaileek, orduan. Monopolioa da, baina ez da agresiboki lortu duen monopolio bat, hori da. Gauzak ondo inditulako lortu du dominazio hori, baina kasi... Baina, klaro, dominazioa menperatzi eze puntuten hasten da, ez padan derrigorrezkoa Steamen argitaratzi, esan nahi, bestetan behar duzu argitaratu. Orduan, monopolio detxi zuzena da, ez dakit. Monopolioa esan nahi du bat praktikamente zeu bakarri zaudela, ino kompetentziarik ez daukazula. Eta Steamen esan dauna, Epic dago, igual GOG dago, baina ez dira ezerrek, Steamekin konpartuta. Eta esaten ere, Steamek zerbitzun zoragarria dauka, hobekuntza dauzka, noski, gauza guztia dauzkaten bezala, baina, bueno, ez dakit soluzioa nola atera, gauza norbaitek ondo egiten duenean eta exitu izugarri daukanean, eta nola parekatu, ez dakit, egia esan ez dakit ze soluzio izango. Baina esan eten, ez logo, baiketa hau inora zara jongo irutzen zait. Konponbide errez da, besta, zerbitzu bi eskaini. Bai. Baina... Bueno, egia da, bai, osea, iristen basa monopolio puntu batera, ez dutena esaten danik erestanik, baina iristen baldin basa, ia, azkenean, osea, ez da, ia, hemendik aurrera eskaintzia, baizik, eta ia da sare posizio baten nun bestiak, naiz eta dirua sartu, seguramente ez da ben lortuko, iristia maila hortara. Baina, bueno, ez dakit, hori da narazua, nik uste dute, ez dut uste ondo enfokauta dago nik denuntzea. Hori esaten dut, eta hortik hasitza, ba, eske ez da balio. Olakoak egongo die, igual famatu eginda, zehose gaitzik, ez dakit igual pentsatuko da ben jendeak rekorridu daukala epaitegietan, ez dakit, niri errerua pentsatzen gat. Ez dakit, nondik atera dian zifra hori nola justifikatzen duten, nondik ateratzen duten, ez dakit. Hori da. Bueno, ba, ez dakit, zerbait gehiago nahi duzuen aipatzea honi buruz. Suposatzen dute adi egon beharko gala, epaiketa honek zerbait ekartzen dozkun urrengo hilabetetan, eta ikusiko dugu, ez? Nora iristen dien. Bai, hori, aurrekari edo zer esartzen daben, hori dela interesgarrizena igual, baina... Hori da. Ja, kusko. Eta bueno, zalantzarik barik, aritzek esaten den bezala, hemen jaunda jabe Windows da, batez ere gamingean, hori ez dago inungo zalantzarik, azkenean ez dago Steameko bertako estadistikak ikusi besterik, baina egia da, bueno, ba, azkenengo 5 urteetan, batez ere, ondala boom handi bat Linuxeko gamingean, egin handi batean Steam gaitzik, bera gaitzik, egin da lan gaitzik Steam Deckarekin eta gero ba Angel pilo bat entxufatu di, Steam OS-ekin, bazite bezalako gaming eta batez ere eskuko, gamingeko, konsola portatilen gamingeko sistema eragile bezala agertu dien beste batzurekin, eta badago notizio hon bat, ze sistema eragile asko eta olako talde asko Open Gaming Collective erakunde batera batu die, bai, sortu dabe. Kyle Gosponetik bazite banaketaren arduradunak esan dau, foro ofizialetan argitaratutako mezu batzukin, eta bueno, badare, pare bate horri alde, Anlanderren albisteetik sartu zeikienak ikustera, eta bueno, esan behar dana da. Ez da bakarrik oso jokalari gutxi zela Linuxen, baizik eta kontutan eukitza milaka eta milaka distribuzio darela oso satituta eta ganatuta egon da. Azkenengo pare bat urtetan ikusi ditugu jokuetara oso bideratutako distribuzio berriak sortzen, indarra asko hartu da benak, izan litke Pop OS, Bazite bera, zela da,
Novara, CatchOS oin dagoena oso fuerte bai, eta bueno, honek, erakunde honek, Open Gaming Collective honek, daukan helburu nagusia da garapenerako oztopo nagusiak zentralizatzea, eta gero kideen artean antolatzea, ez? Orduan, danok egon beharrean, arazo berdinak eren kabuz konpontzen, danon artean hobekuntza guztia partekatu, eta hori guztia, azkenean, impactatzeko eze enpresa handi bat izango bazan bezala, baina bai talde aman komun eta potente bat bezala, gero bakoitza jarraitzeko nahi daben distribuzio erabiltzen, baina distribuzio horrek teknologia bateratu bat erabiltzeko. Eta orduan, kernelaren adabeki desberdinak finduta, joko sarreren konfigurazio guztiak elkarbanatu, GameScope bezalako bideojoken oinarrizko ezaugarriak, hori dana landu, danan artean, eta gero, talde lana bideratuz, danak hemen barruan daren, ekosistema honen barruan daren distribuzio eta bestelako proiektuak irabaztia, ez? Azkenean, olako sinergia batzuk sortzea, ez da? Bideojokoak ardatz hartuta, azkenean, lehenengo izango esan OGC, ez? Open Gaming Collective honen kernel proiektua, eta baita GameScopen hardware eskarria gailu gehiagotara edatzeko bertsio batzuk aipatzen ditue. Kontutan euki esan ditutenak, ez? Batez ere aipatu ditutenak, basite izango esan nagusienetaikoa, eta badare Chimera OS, Pika OS, Novara bera, Playtron, Fira Labs, eta Asus Linux taldietako kideak gehitu die, eta emoten dago laizter partaide gehiago egongo diela. Kontutan euki ez, azkenean Linuxen pixkate ezagutzen dabenak edo ez, azkenean darela distribuzio nagusi batzuk, ez dienak asko, baina gero hortik pila bat irtetzen diela. Eta gaur egun, interesgarrena nire ustez da, darela danetatik, ez? Inkluso, hiru handi honen barruan, ez diela guztiz gaientzen batzuk, igual Arc oso bogan dago, ez? Estimo SB Arken oinarrituta zegoelako, baina Novara bat Fedoran oinarrituta dagoela, eta da Proton G egiten daben Glorious X-Rollena, eta oso egunean eukitzen dabe bai, ez? Eta orduan, Fedora bat erabiltzeko aukera daukagu, eta gaming erabideratzeko. Eta pentsatzen dut proiektu honen ondorioz, ariketa gehiago. Eta, bueno, komentatu dugu bezala, Protonen egondan bateragarritasuna Valvek egin daben lana, ez? Codeweaversekin batera, eta azken urtetan egindan iraultzari hau gehitzen baldin bajau, seguramente, iritsiko da momenturen bat, Linuxian jokatzea, ja gaur egun oso erresa eta erosua dala, izango dala ja, pentsatzen dute, batez ere anti-cheat eta game engine eta honedanak superatzeko aukera izango dugula, ez dakit, superatzeko ondo, ero baita guk instalatuta, baina bai, bentsatez izateko jatin portaje, erabiltzaile asko ero gutxi eukitzea, baina eukitzea nahiko erabiltzaile bentsat ez ignorantzia mugimendu hori da. Eta irtetzen dien gauza bentsat eukial izateko, bai, ze askotan ipintzen da, enpresa asko esaten da, jat interesatzen jende gutxi dagolako, literalki hola esaten dutze. Bentsat ez gertatzeko hori, esateko, dago nahikoa jende, interesatzeko hau egitea, gero, ez da bena nahi ez erabiltzeko, perfecto. Eta gero hori, zurrumurru batu darela, ez, GOG, aberetarako da ben, ez, Linuxerako bertzio natibo bat, GeForce Now bai, eta, bueno, ni oso posik albizte honekin, oso gustora. Bai, argi dau iraultzari emondala, eta moten da bilela, eta seinale hona da esken finien, apur Windowsen datza partatik urruntzeko, nahi da benak bentzet, horra aukeri eukitzeko. Eta hori ze, oinartien, Linuxen, askotan bai, bateratu dire taldiek, eta egonda horre elkarlan potente bat, baina, karo, bideojokoen arloa egonda horren hotz, ez dagoen ezebe, horretarako, karo, emondan iraultza honegaz, ja, hasi gara ikusten geroz eta baliabide eta geroz eta distro gehiagoen inguruen, eta izen daia ordue, bertakoak batzeko eta bentsete konponbide batzuk, zaienak edo garrantzitsunak horreri batera aurre eitzeko, ez? Nire adoz dago, baitzeakin, eta uste, tamien atzu hitz egiten genula justu Ubunturen, bueno, nire ustez, ez naiz Ubuntu erabiltzailea batzutan bai, baino Windowsen erabiltzen naiz, baina arazo askotan ikustetena oso edatua da hola, distribuzio gehiagi askotan, nahi hau oso ideia ona irutzen zaite juntatzea, gutxienez oinarrizko gauza garrantzitsuena eta problema garrantzitsuenak unifikatuta aurre egiteko. Horren nik uste ere, igual gero garatzaileire hobeto etorreko zaila
era bakar bat egiten baezu arazo nagusiak pasatzeko hartarak garatzeire errezago egin dezaieten agian etorkizun batean natiboki ateratzeko jolasak Ubuntun. Eta ero ikusi beharko dugu, ez? Aipatu ditugun nahiko izan garrantzitsu, ez da egit Valvek interesa izango lukeen bere estimoz baitare Linuxen oinarrituta hola amengo honetan sartzea, ez dakit. Desde luego bultza handia emanalko lioke. Bueno, bai, bera Valve sartzen baldin bada bere ekipuakin, zalantzari barik. Alatabe egin dituan garapenak open source dien enean, ja aprobetxagarriak die, eta orduan hori dabe azkenean ona daukan Linuxek, ez? Dana erabili leikela, eta hori puntazo badala. Eta kero konturatzen baldin baga, nola aldatu dan, ez? Linuxen ekosistema, lehen erabiltzen zala danerako jokotarako izan ezik, eta gaur egun lehenengo distribuzioa gehien erabiltzen dena katxio ez dela, eta ez dakit, nik uste jende gehienak bentsat ezagutzen dutena jokotarako erabiltzen da, eta horre, realitateak buelta bat eman dago, ez? Eta, bueno, babitxu, gamingan munduan, puntazo. Guztiz, ja, salto handiz ikusi dugu azken urtietan, baina ia ritmo hori, ez? Inertzi hori jarraitzen dugun, eta alakoak ikusten jarraitzen dugun, zalantzari parik. Hori da. Ba, bueno, albiste motzentzat aska-askara iteko demora baukau. Así que... Vale, nahi baduzu pare bat ekartzen dugu, eta Valvegaz jarraitzen dugu, ganera. Monopolioa... Bai. Guztiz. Bueno, hengoan egiz izan aipatzeko da, zen ikustu eta espalditzik ez dugu ekarri euren bideojoku barrezei erratzaiora, Deathlock, eta hor dau, aburruete ilunpien, itxalan hartien, askontzako ondino ez ezagune da, aldi berien, badeko bere sale eta bere jokalari taldie. Eta bueno, alfa bertsinoak, Deathlocken alfa bertsino honek eguneratze barrize jaso dugu, Old Gods New Blood, eta horregaz, alfa bertsio hori hobetzen, fintzen eta aldi berien edukizek gehitzen jarratzen dugu. Euren MOBA proiektu honetarako, azkenien MOBA da tiro jokuen mekanikak batzen da bezan, titulu da Deathlock. Eta, egiz da alfa bertsio honetan da bilela, nio, asko bukatu barik, adibidez estetikoki eta testurak eta alakoak bukatu bari dauz, nio ikusten da, ze momentuten dauen garapena. Baina, probetako aukeri dagoelez, erdizke, horretan sartuko gara. Lehenengo eta behin, adabakizek modalitate barrize jaso dugu, Street Brawl deitzen dana, partida motza hauek eta bizkorra hauek proposatzen deuz, azken finen, jokalera izan eskakizuneri jaramon egin dakizun moduen, MOBAn partida korokorrien nahiko luzetxuk izten dira. Orduen ondo dator, akzinora bideratute dauen beste MOBA honetan, partida motza hauek eskaintzie. Lau jokalariko bitalde jarriko deuz elkarren kontra, saltokiko erosketak harin hauek izango dire, partida bakoitzien baliabideko puru berarekin hasiko dire eroizek, orduen, aldaketa txiki batzuk etzen deuz, bizkortzeko, partiden iraupen haue murrizteko eta gauzak harina joateko. Horretaz aparta, adabakizegaz, talde bakoitzan patroiek edo buruzagizek izango zirenak osorik erabertu da bez, bakoitzan basiek, soldaduek, defentsak, abilezizek, apuretanetarik barreztu dabe, diseinuekaz, aurkezpenakaz. Zue jakitzeko zer dan patroi hau, izango zen, base bakoitzien dauen jainko modukoa, ez? Horrek oinartien nahiko simpletxuek ziren, eta horrek erabertu da bez, eta baitxe, beragaz batera doazen soldaduek, eurekaz batera joan birko garela, ez? Linea bakoitzien, lehin bakoitzien aurrera haitzen. Horretaz aparte, garrantzitsuna segurenik eroi barrizek, 6 eroi gaineratuko dire adabaki honegaz, baina txandaka joango dire, lehenengo bizek ikusi duguz dagoeneko, jokalarize boskatzeko aukeri edekie, boskatzen doazia 6 eroi gure daben, eta hori gehitzen doaz Valvekoak, eta astero 2 eroi barri ikusko duguz. Orduen, horretaz aparte, gero, interfaz aldaketak, hobekuntzak, txukunketak, eta netarik aipatzen dire adabaki honetan, eguneratzen nahiko handizi dela esan leike. Eta bukatzeko, esan behar dugu, ez? Zelan jolastu leike, Deathlocken, zerrateko honek horren berezize. Naiz eta alfa bertsioan egon, naiz eta ez da ben ofizialki iragarri lagunek jokora konbidatzeko aukeri edekozu, eta jokue euren naizetan da. Orduen, Redditen eta beste foro batzutan ja badabiz, ez? Kodiek partekatzeko taldiek eta lakoak, orduen, gehitzen dozuz lagun moduen, eta gero, Deathlockera batzeko aukeri emoten dutxasue. Horre jaskenien badeko, jokalari talde nahiko potentiatzien,
milaka jokalari badetzen dire, egunerakatik ondino gehi zabaldu dire, osake, badino, txueton dino berre dau, hobetzeko guz asko dekoz, baina MOBA oso potentien bilakatzeko aukeri deko Deathlock-honek. Goratzen dit ez estetikoki, baina pixkat bere garaien ibilitzen Paragonen, zala baitare MOBA eta hero shooterra naztuta, eta gogoratzen dit ura. Ikusi beharko da. Diabi genero azken aldian beheraka dijoazena izango genuke, ez? Hero shooterrak bere garaia pasatu dute, galdetu ez dela Sonyri zeakin, nola zen izena? Bai, arrapestu zuen, baina... Maraton etortze baina ez da maraton. Bueno, indator maraton egaz, bai, ez dela Hero shooterra, berez, baina bai. Eta, alen da bai patu berogu, Marvelena, Marvel Rivals nahikoin jartzu dabil. Zentzu horretan. Egitze da, bai, laguntza hori dekola, ez? Marvelen unibertsuan geratute gotiena. Baina, bueno, ja ikusko dugu Deathlock horrega zer moduz. Oso berezize da, pertsonaia bakoitza guztiz desberdine da, eta 38 dauz momentuz, orduen, gauza asko eskantze deuz. Osak, ez da tan antzako bideojoku izango, baina, bueno, bintzete oso zer desberdine itzen badabiz, hori onartu inberriakia. Eta nahi baduzu azkenengo albistetxu gazgoaz, labur. Oengoan Nintendora paseta, Virtual Boy gaiuko 16 bideojoko, gehitzuko deuz Nintendo Classics zerbitzuek, lehenengoak kotxaiaren 17 helduko dire, eta berandu hau sekula argitaratu gabeko 2 bideojoku helduko dire Virtual Boyra. Ez baduzu ezagutzen, Virtual Boy izen da, 1985 garren urtien, estrenesan 3D kaskoak, esango dugu ez da errealitate virtuala, baina, oso kasko, prototipo moduko adizela esan geinke ez, zentzu baten. Baina aspan, arrakasta handirik eukin, guztire 800.000 gaiu, baino gitxi hau, saldu bi esan, merkatutik kendu arte. Eta, horretik ona, bai, egon dire kaskoakaz eta, emulatzeko aukeri egon da, baina joku honek erdi galdute geratu dizela be esan bierra dau. Orduan, dekoguz Virtual Boy Wario Land, 3D Tetris, dekoguz Mario Clash, Mario Tennis, Jack Bros, apurbete genero, frankizi ezagunek hartute, Mario edo Shin Megami Tensei edo Tetris talakoak hartunde, Virtual Boyen ezaugarrizek erabiltzen bizan jokue dire. Horretaz gaintzan dugun moduen, inoz ikusi gabeko bi joku helduko dire, garapena bukatutoki bienak, baina gaioen porrotagaz desagartute geratu zirenak. Lehenengoa da F0 lasterketa jokuen sagako alako spin-off edo titulu erdi faltsuet, Zero Racers, eta bestie D-Hopper, plataforma aventurie da, hau Intelligent Systemsena dela, Fire Emblem sagiena, sagan Arduadunek edo Paper Marionak, orduen estudizio nahiko handizik ikusko guztartien. Virtual Boy hau Nintendo Classicsera dator, baina horrek esan nahi deu Nintendo Switch Online arpidetzien barruen jolastu geinkela bakarrik, zehazki expansion pack arpidetziegaz, baina, printzipio Switch baterako eta Switch birako ikusko duguz, eta horretaz gain, Virtual Boy kaskoak be erosi berko duguz, bertxino barrize, 2 modeloetan kaleratuko da bez, bat izango da kartoizko betaurreko batzuk, eta bestiek gai originalan erreplika bat, 20 eurotako eta 80 eurotako presizo gaz. Eta 3D efektu hori izango dute? Bai. Baina dauka benetan 3D efektu bat. Estereoskopia da ustot, bantzineko, betaurreko 3D, betaurreko... Bi koloreak. Hori da, bai. Vale. Ez dakit. Ikusten dut eta, ez nagoen erosiko. Baina, a ver. Bai, estereoso joku erosoa jokatzeko izan, horrekorri, Nostalgiko entzat, izango dago, euskalo. Eta betaurrekoekin haukin ibilita orduguetetxu bat, kentzaitu mundua gorria ikusiko zu, ze jolaz guztia gorria betza. Bai. Bentsatzen dut bere argia hori izango dela, eta venga, joder. Alde bat bentsat, historizien parte bat, ez? Bai. Eta merezi dugunek erreskatetiek. Penie gaioek bera erosi behar dozule, eta ez tabela, ez, preste moduren bat, nizarak ez, Switch hartzeko kartoizko kaja baten, eta bertatik ikusteko, ez da hitz. Bai. AliExpressek aterako izu. Ja. Bat, kartoian imitazioa, eta, plastikuzkoa ere, bai. Zeroko. Bai. Ikusko dugu, ez, ondo funtzionatzen edo, ez. Alde batetik oso nitxoskoa da, beste batetik politxe da, orduen, ia zelan bukatzen da nintzen dutzat. Oso ondo?
bueno, nire ustez, ja honegaz amaitzeko moduen gauz, beste albiste labur batzuk edatu dire kanpoan betiko lez. Baina, bueno, ingo erratzaioan be eukidugu zanbet gai komentetako, batzuk interesgarria besti baino, potenti hauek edo polemiko hauek. Baina betiko moduen, eskerrik asko entzuten ibili zarien guzti hori, txatien parte hartzen ibili zarien hori. Eta datorren astien bulteko gara, espero dugu albiste goizagaz. Hori da. Vale, ba. Agur, onde bili. Onde bi, agur.